Iturria, eskerrik asko etxap aldizkariaren gonbidapena onartzeagatik. Tabakaleran gaude eta gaur izpide nagusia, baina ez bakarra, Javier Ortiz kazetaria izango da. Talento y oficio en periodista edo kazetari baten talentua eta ogibidea izpide duen liburua aurkeztu duzu, duela hilabete batzuk. Kazetaritzaren munduan bagabiltzanok behintzat ezaguna zaigu Javier Ortiz, baina hola entzulego, ikuslego gazteagoa danarentzat, nor da Javier Ortiz? Javier Ortiz da izan zen Donostian jaiotako kazetari bat 1948an eta tamalez duela 10 urte hil zena, 2009ko apirilaren 28an. Orduan beak 40 urteko karrera egin zuen kazetari gisa eta beak desberdintzen zituen alde batetikan bere militante garaia eta hor mugimendu komunistan ibili izan eta hor periodiko batzuk bat dituzten eta Servir al Pueblo, Zutik eta holako periodikoetan ibili izan lanean. Eta gero beste alde batetikan komertziala, kazetaritza komertziala esaten zion berak, eta hor nagusiki 1989-tik 2007-ra El Mundon egon zen. Gero hor El Mundon izan zituen ardura izan zen iritzi ataleko burua, zuzendari orde, eta urte luzez ez. Eta publiko paperezkoa sortu zuenean 2007-ko irailean hasi zen egunero zutabe bat idazten. Eta, bueno, eskeo irratian ere kolaboratzailea, hainbat irratitan, telebistan, ETB-en, Radio Euskadin, eta bar, eta bar. Ondo. Bueno, ezinbestean, libururik ez balego, ezinbestean zuri elkarrizketa egingo nizuke blogintza, sare sozialak eta interneti buruz, baina hori ez du alde batera utziko. Ze izan ere, Javier Ortiz kazetariarekin, zuk lehen harremana edo, eta gero erakarrizuna beste guztia, lehenu garrana internet bidez eukizten duen, garai hartako internet bidez dena esatera. Bai, ni hor garai hartan 2000 urtearen bueltan edo hasi nintzen interneten, erabiltzaile gisa, eta behin deskubritu nuen Javierrek bat zeukala webgune bat, eta egunero idazten zuen bertan, ez? Garai orain esango genuke blog bat bloga zala, blogaria zala, baina garai hartan zan oso etxeko oso rudimentarioa zen, oso oinarrizkoa. Eta berak egunero plazaratzen zuen hor zea bat, iritzi bat, eta alako batean bidali nion zea bat, e-mail bat, posta elektroniko bidez jarri nintzen berarekin harremanetan, eta geroztikan harreman handia egin genuen, ez? Gainera zer esan zenion? Puto amazea, bai, nahiz horatzen zergatik, zerbait irakurrita neukan, ikusi nuen ere, garai hartan, zuk etzen nioke idatziko El Mundoko zuzendari ordeari, baina nik idatzi nion El Mundo utzita, bulegoa behintzat utzita zeukan kazetari bat, ez? Garai hartako El Mundo, zan, bueno, akigu lehenagotikan El Mundo zala oso periodiko progresista esango genuke, autodeterminazio eskubidearen aldeko periodiko bat zan, gero Aznarrek irabazizunean gauzak erabat aldatu gintzian. Garai baten interneteneko bat zan oso bat besterekiko harremana e-mailaren bitartez da, zuk nola baitor komunitate bat, osaretze bat egita lortu zenuten Javier Ortiz eta haren irakurle, jarraitzaileen artean, eta entzun izan dizu zuretzako berarekin komunitate horretan sortutako harremana master modukoa izan zela. Bai, alde batetikan nik interneten muturra sartu nuenean ikusi nuen zeudela posta zerrendak, eta Euskal Herrian zeuden adibidez Bidasoa, Juan Etxenik kudeatzen zuena, zegoen beste bat Eibartarrak, Eibartarra ni Irungoa naiz, baina orduan Bidasoan sartu nintzen, eta ikusi nuen Eibar aldean ere zegoela mugimendu polita internauten aldetik, eta hor zeuden Garriola Olaza, Luistxo Fernandez, Emeko Astigarraga, beste hainbat lagun. Orduan, Javierrekin harremana egin nuenean, ikusi nuen, behak esan zian, jo, esken ni bakarka hainbat jenderekin egin naiz harremanetan, baina oso jende interesgarria, eta, bueno, gehiatu ginen, guazen egitea posta zerrenda bat, eta posta zerrenda bat sortu genuen, Patera izenekoa, egun bat lagun edo ustut ibili ginela hor,
Eta esaten dut, amazter bat izan zala niretzat alde batetikan, ba, zegoelako, bueno, Javier bera zegoen, desde luego, emaitzeak ematen, iritziak ematen, eta gero oso jende interesgarria. Garaia ere, etzan, gaur egungo garaiak zailak dira, baina orduan ere, Aznarren bigarren lege gintzaldian gehiengo absolutua lortu zuen, 2000-bateko hauteskundeak egon zian Gasteizen, Ibarretxek irabazi zuen Maior Orejaren kontra, gero... Ezker Abertzalea legez kanpo zegoen garai hartan? Ez, zetuz... Garai hartan... Ez, orduan ez. Garai hartan ez. Gero egon zan beste zera bat, bueno, ba, Dorre Bikiak erori zian, irailaren 11, gero etorri zen terrorismo globalaren kontrako gerra hura estatu batuek abiatu zuten, bueno, kontestu horretan guk 20.000-tik gora mezu trukatu genituen, eta bueno, berotu ere berotzen ginean, baina jendean normalean bere ikuspuntuak ezagutzera ematen zituen, eta eztabaidak egoten zian, ez, interesgarria. Ondo, Donostian liburuaren aurkezpenean Kupeko David Fernandezek parte hartu zuen eta berak aipatzen zuen nola beraiek unibertsitate garaian Ortizen iritzi artikuluak, El Mundo erosi iritzi artikulu horiek afitxatan kopiak egin eta unibertsitatean jartzen zituztela, ez? Noski berak bere doaiak ere nabarmendu zituen, baina zuk zer horrek Javier Ortizen kazetaritza lan horren inguruan ze doai nabarmenduko zenituzke? Nik aipatuko nuke Javier zala pertsona bat ikusten zuena kontatzen zuen, ez? Fidela zan horretan, ez? Eta hori badirudi beste kazetari bat laguna dana Madrilgoa, ez? Hori ez zan hain arrunta. Hori alde batetikan. Beste alde batetikan beak ez zuen ematen papila moduan iritzia. Beak ematen zituen, gaiak begiratzen zituen ikuspuntu, hainbat ikuspuntutatik, eta zu ere bultzatzen zituen hausnartzera. Gero bestalde bat egin ikustut, Javier ere bat zela pertsona bat, bueno, berantzat divisa zan kompromiso etiko bat zeukala giza eskubideekin, eta hori ere oso garrantzitsua da, eta guztion giza eskubide, eta ekin, eta giza eskubidea denuna, baita zureari ere dionak, eta hori Javierrek asko defendatzen zuen, eta azpimarratu egiten zuen. Ba, hainik ere, liburuan, nabarmen ditut pieza batzuk, kazetaritza pieza batzuk edo iritzi batzuk, eta oso lotuta daude giza eskubideei eta gai potoloei, adibidez adierazpen askatasunarena, ez? Eta egin auziaren inguruan, nahiz eta berak eginiko hildoarekiko oso kritiko izan, ginen itxiaren aurkako aldarri garbiak egin zituen. Bai, hori 1988ko uztailan bere ala idatzi zuen berak El Mundo, gauza bera gertatu zen 2003an Euskaldun egunkaria itxi zutenean, eta beste hainbat momentutan ere bai beste jende batekin. Javierre defendatzen zuena da, azken batean da, zuk ez da baidatzeko, zure arerioak, besteak, izan behar ditu zu dituzun erraminta berak. Maila berean egon behar zu. Gu biok ez balima gauden maila berean, agian, orduan, zu okerrago balima zaude, nik nire burua isildu behar dut zure mailan egoteko eta ez zindet parte hartu ez da baian. Orduan, denok galdu egiten dugu, ez. Badago beste bat ere, giza eskubidei lotuta eta Miguel Ángel Blanco horren hilketaren bezperan, etzazuela hil mesedez edo, eta nolabaiteko alako erregu bat egiten dio etari, ez? Eta hogei eta bi urte pasata gero ere, ba irakurtzea merezi duena, eta alako oztasun bat sartze zaizuna hori irakurtzean, ez? Bai, hor, olio ipurdia jartzen zaizu, ez irakurriz zea hori, artikulu hori, zutabe hori, 1987ko uztailean idatzi zuena. Ez behartu ni zuek borrotatzera, ez? Eta, bueno, Javierrek idazten zuen etaren kontra, galaren kontra, eta denen kontra, ez? Hor, hainbat etaren, hainbat atentatuen ondoren Javierrek idatzitako zutabe eta testuak ere hartu ditut antologiarako, goratzen nahi, bat beste bat, Carlos Herrera
kazetari espainolaren kontrako atentatuaren ondoren idatzitakoa, gogoan daukat eta Pedrosa Durangoko PP-ko zinegotzia hil zuenean, erreportaje bat egin zuenean, horko zati bat ere hartu dut, Isaias Carrascoren kontrako atentatua, ja publiko garaikoa, eta lehendikan ere Jose Ramon Rekalde, sozialista eta irakaslea, eta bere garaian berak Javierrek ezagutu zuena frankismo, antifrankismoan ezagutu zuen Donostian, eta bueno, ba, ondo da dena epoka hori, eta dena ba, bere tokian jartzen. Baize, adierazpen askatasuna, bizitza giza eskubide oinarrizko hoien aldarri egite zuen, eta eraberean ere, bada gai bat, eta behar bada estatu mailan behar da baino gutxiago itzen dena, eta da torturaren inguruan, eta berak torturaren inguruan oso oso posizio argia eta garbia ere erakutsi zuen, ez? Bai, bukaeran hiru testu ditugu, hiru profil eskatu genizkien bestein bat pertsonari, bata da Garbiñe Biurrun, bestea da David Fernandez, zuk lehen aipatu dezuna, eta hirugarrena Isaac Rosa. Isaac Rosak esaten du Javierrek adibidez, ba, besteak beste torturaren kontra inoiz baino lehenago ez hitz egin zuela Espainian, Madrilen. Eta 1986an torturaren kontrako taldearen 10. urteurrenean Madrilen beak eman zuen hitzaldi bat. Hitzaldi hartan, ba, zer esan eman zuen hitzaldiak, ez? Ba, gora berak egon zian. Eta beak defendatzen duelako inoiz ezin dela torturatu. Behin marra gainditu ondoren, ja, beti torturatzeko problema egon daitekelako, ez? Eta orduan zeuden bi pertsona, bi ekoizle antzerki mundukoak, eta batak, Sandra Toralek eskatu zion testu hori antzerki mundura eramateko. Eta Javierrek ez zuen nahi, zebea ez zan antzeslan egile bat, eta hala lata eman zion eta egin zuen, ez? Tamalez berak ez zuen taula gainean ikusi, baina 2012an montatu egin zuten, Donostian ikustu hori zen genuen? Egon ginen, bai, 2012an egon zen hori. Antzerkian da Jose K. Torturado, ez da? Jose K. Torturado, ja. Pedro Casablanca zen orduan aktorea, Carles Alfaro montatu zuen. Eta hain berriro montatu du, Carles Alfaro, Carles Alfaro valentziarrak, eta orain aktorea da Iban Hermes. Bada beste askoren artean, baina iritzi artikulu bat Kataluniari eskinitakoa, garai hartan idatzi zuenean kode penalarekin berriketan edo berritzen ari zian, eta gaur egungo ikuspegitik bete-betean azaltzen du, ez, ba, Kataluniako egoera, zeinean orduan ja berak aipatzen zuen, ba, independentista izan zaitezkela, baino izan bai, baino kode penal honekin ezinezkoa dela hori albidetzea, eta hortarako orduko artikulu hori irakurtzean, benetan, bete-betean nola asmatzen du, matxinadaren epamena egiten duelako artikulu horretan, ez? Bai, garai hartan, hori kode hori izan eta 1985a, hori kokatu aitezen, felipismoaren azken bola da, hori tamasean galdu zituen hauteskundeak, Felipe Gonzalezek, Aznarrek irabazi ziolako, eta orduan hor, bi ministroa ditzen zioten, bai barne ministro zelako, eta bai justizia ministro zelako, Juan Alberto Bellok. Eta berak bultzatutako erreforma bat izan zen hori, kode penala egokitzea. Eta hor, Javierrek arreta jarri zuen matxinada delituan, ez? Ze jendaurrean agertu zen, garai hartan ERZ-eko parlamentaria zen Pilar Rahola, esanaz aurrera pausoa zala, independentisten zat, eta Javierrek esan zion, justo zuko horrein aipatu dezuna, ba oso ondo askatasuna adierazpen askatasuna barkatu, ba ni alde nago erabat, baina hemen Espainian kode penala dagoen bezala ezinezkoa da gauzatzea proiektu politikoa. Bueno, ba, lako pieza pila daude liburuan. Eta beste asko interneten. Ze horri buruz galdetuan nizun, ze zuk hartu zen duen ardura webgunea iraunarazteko, javierortiz.neten, eta han beste zen bat liburu idatzi daitezke, argitaratu daitezke. Oso bitxia da, ze ni zagun batek esan zian, ba, ontologia egin duzu, baina obra guztiak bildu behar dituzu volumen batean, ezagitzen volumen, eta nik esan dituzu, horretarako dago internet, eta interneten, ba, gauza asko daude.
bere etapa komertzial... osatzeko eta beraz etapa komertzialeko. Ba, nik askotan esaten dut hau nire zadala Espainia ofizialaren B aldea. Azken 50 urtetakoa, ez? 78an hasi 2018 arte. Eta azken 10 urteak zergatik? Ba, Garbine Biurrunek liburuan dioen bezala, ba, Javierrek geota hobeto idazten duela, ez? Duela urte, 20, 15, 10 urte idazitako testu hauek balio digute gaur egungo hainbat gauza ulertzeko, ez? Eta internet, ba, dizut internet oso importantea dela, eta batez ere, alako, Donostian liburu aurkeztu genuen egunean, hile gintzan Rubalka ba. Eta hurrengo goizean nik irrati espainolak entzuten nituen, eta dana zan Loak eta Rubalka ba zan hau eta beste, eta zaizet. Ba, ni joan nintzen Javierren javierortiz.net webgunera bilatzailean jarri nuen Rubalka bat eta hor beste gauza batzuk irakurri nituen B aldea. Diskurso ofiziala osatzeko baliagarria izan zena, bide hori batez. Hori da. Ondo, eta internet gora eta internet bera, eta lare liburuaren alde, liburua produktuaren alde. Bai, ni garai hortan nago baina oso liburuarekin. Osea, gaude, hainbeste zea ditugu zoratzeko moduko hainbat inputan, hainbeste gauza, ni orain nago bueltatu letretara eta bueltatu audiora, ez entzun, hau podcastak entzun, liburua paperezkoan irakurri, bai, telefonoan ere irakurtzen dut, baina diferentea da niretzat, ez? Eta niretzat, artefaktu oso potentea liburua eta kosta ingo da desagertzea, ez da izango hain erraza, ez? Eta gainera liburu bat da, obra bat, ez, Javier Muguruzak esaten duen bezala, disko bat egiten duzu, eta hor dago, zure ingurua, da garaia, eta beste alde bat egiten, jende batekin, ez. Nik liburu hau egin dut, orain, duela 2018an zer egin duen. 2018an hau atera zait. Segurazki, orain aldatuko nituzke gauza batzuk, beste artikulu batzuk sartuko nituzke, eta bar, eta bar. Eta liburua bildu, eriz artikulu hainbat irakurri, bildu. Bai. Argitaletxearekin batera argitaratu, baina ondoren aurkezpen sorta ederra antolatu zu, bira moduko bat, estatu osoan zehar zabiltza, bidelagun garrantzitsuenekin, ez? David Fernandez, Garbine Biurrun, Javier Vizcaíno, Isaac Rosa, lankide dola bidelagun aproposa dituzu, baina hori dena zuzeu zure kabuz egiten ere izala. Bueno, hor alde batetik, ni privilegiatu bat naiz, funtzionari bat naiz, nik soldata duin bat daukat, eta daukat baldintzak, permiso batzik, oporrak hartzeko, eta hortik Barcelonara, Madrilea, Valentziara joateko, ez? Eta hori garrantzitsua da, ez? Eta gero bezalde batetik, nik badakit zer den gauzak antolatzea, antolatzaile lanetan ibili naizelako, eta baita ere komunikatzea, ze komunikazio mailan ere banabil, ez? Nik ematen dit, zere pentsatu ematen dit gaur egunean, sortzaileek eremu asko ukitu behar dituztela, eta agian onak dira sortzen, baino ez dira onak komunikatzen, edo ez dira onak saltzen, eta gabezi horiek, ze, klaro, kasu honetan liburu bat da, argitaletxeak zuri eskaini dizazuke aste bete edo ez dakizten bat, ez? Baina zuk defendatu behar dezu hori eta hortik kanpo, eta toki batzuetara joan, Valentziara joan nintzen ez zegoen inor. Alicanten bai, jendea, zaizzer, Madrilen, Bartzelonan, Donostian, bueno, Irunen. Prekarietateaz itziten ari garela eta gogoan dut zure laguna handia dalako. Jose Arrasen Perenarekin, txapa aldizkerian bertan, pentsatzen beste kultur jardueretan bezala, baina musikan ere nola, zure obra grabatu, ekoiztu, orkestu eta saldu eta egin behar dezu. Eta nola baiteko zentzurik zabalenean alako prekarietate bat bizi dugula. Bai, lehen esan dudana, ez? Ikusten duzu, ni baldintza honak ditut, nire burua, kasu honetan ni editoria naiz, baina autorea ez dago, hilda dago lago, eta nik defendatu behar izan dut, ez? Baina hemendikan soldatateatzea komplikatua, ikusten duzu, ze komplikatua den, eta tabakaleran grabatzen ari gara gaur elkarrizketa hau, eta hemen sei hilabeteko greba bat dago, grebaldi bat, sei hilabete, erraz esaten da, langile batzuk.
ba, bueno, lan baldintzak hobetu nahi dituztelako, ez? Eta ez dut hor kulturan oso ez bakarri kulturan, ez? Erraldoi batzuk aidea geota potoloago egiten eta gure bizitza baldintzatzen ari dira. Baina, klaro, kulturak ez dauka guk nahi genuken tokia, ez du espazio hori okupatzen, jendearentzat garrantzitsuagoa dira beste gauza batzuk, ez? Eta, klaro, gero zoritxarrez, horrek ondorioak ditu. Bueno, aipatu dugu komunitatean interesatzen zaite liburu honetan, komunitatearen aldaera ezberdinak, baina bai komunitatea, ba, Javier Ortizen inguruan sortu zenutena, baina zuretzat komunitatea blogintza adibidez, ba, garrantzia handikoa da, nola bai zuretzako komunikatzeko leio bada ez munduarekin. Bai, eta niretzat gainea, esan behar daukat, nire bi blogak bi komunitatetan sortu ditu. Alde batetik eibar.org-en sortu genuen, oain 15 urte, uztailan 15 urte, harrikadak, eta bestea sortuta daukat, gaztelaniazkoa dago, Javier Ortizen komunitate horretan, ez? Ahots, lagunen ahotsak, edo Voces Amigas deitzen zion berak. Niretzat garrantzi handia dauka, eta ni naiz legezarreko zea bat internauta, ez, alde horretatik antanik postazerrendak tira, bai, baina blogak da nire eremu naturalena sarean zen nik hausnartu, pentsatzen dudana idatzi, eta hor jartzen dut, ez. Eta goratzen naiz gu sortu ginenean, blogaria sortu ginenean, bolada, negon ginenean, 2004, 2005, 2006ko hartan, esaten zutela exhibizionismo puntu bat geneukala, ez, baina hori tokitan gehatu da, ikusita gero etorri edan rezentralizazio hori, ez, Facebookek eta Twitterrek eta Instagramek, lehen blogak jarraitzeko batzaileak, RSS batzaileak behartzen dituen, ez? Baina gaur egunean dana da, pasatzen da oso toki zehaz batzuetatik, ez? Eta hor, ze exhibizionismo punta da hauen. Gurea txorakeria bazan. Eta no, eta hartalde handi eta batzen gaituztela, ez da? Bai, hartalde eta izan behar dugu konstiente basapiztiaik, normalean behiek irabaziko dutela, baina guk ere badaukagu gure ardura eta gure herritar gisa, kontsumitzaile gisa, gure ardura alde horretatik han, ez da gauza bera gauza bat egitea edo beste bat egitea, ez horren ere guk indarra badaukagu, baina beti izaten dudan bezala behaiek antolatuta gaude eta gu ez. Komunitatearen beste aldaera bat, komunitatearen aldaera klasikoa lanari lotuta. Bai. Aipagai daukazu liburuaren hasieratik eta Jorge Josetxo Mayorren aipamena egiten duzu, Ander Izagirreren liburu batean irakurtzen duena. Aurkezpenetan, ez? Gustatzen zait Josetxo Mayor. Iruditzen zait Donostia, bueno, nik ezagutu nun Anderren bidez, ez? Ba, liburu horretan, Cuidadores de Mundos, mundu zaintzaileak, uste dut hor 20 bat erreportaje egin zituela Anderrek, eta ba, niri gertukoena egin zitzaidana izan zen Josetxo Mayor, ez? Josetxo Mayor, 1934an Donostian jaiotako gizaseme bat zen, dola bi urte, 2017ko apirilean hil egin zen, 84 urtekin, oker ezpanago, eta gizon hau baulia maite zuen, ez? Eta lagoreiko markadaren bukaeran, 80ko hasieran konturatu zen bere garaiko, ume garaiko mendilori galtzen, galtzorian zegoela, ez? Hasi zen lanean hori rekuperatzen, ez? Bideak eta bar, eta hasiera batean, joaten zen aste bukaeratan, gero jubilatu ondoren, egunero goizeko 7etatik 10etara, hiru ordu pasatzen omen zituen mendian. Hilean behin, ez zan joaten, tokatzen zitzaiolako pentsioa kobratzea, ez, eta ez dut hor, badagoela holako, honek 27 urtez garbitu zuen, herriak eman zion, Odol Elorzaren garaian eman zion, herritar merituaren zea bat, oroin mina, elako zerbait, eta gero ere, 2011an ere eman zioten beste errekonozimendu bat, erloju bat eman zioten, Juan Carlos Izagirreren garaian, ez? Nik uste dut, gogoan daukarte... Horto ikarria da barkatu liburuan, ze nolaita aipatzen du, ez? Berbaitze egokienak ez ditu erabiltzen, baina aipatzen du nola
jendea honen borondate zan egitea, egitea egin behar zelako, ez? Ta nolaite kexuaren hori... Kultura horren kontra, ez? Behak izaten dugu. Zuk erabaki duzu bolondra sartzea, zuk erabaki duzu hau egitea, ez kexatu, osea, punto. Egin zazu, ez duzu nahi, utzi, eta kexo, ez? Eta gero, komunitatearen beste zentzu, auzolanaren beste zentzu bat, ikoratzen nahi, aspaldi irakurri nola behin Andoni Gaina bertsolariari, esango nuke Euskaldun egunkarian, artikulu bat, ba, esan ez nola, ez importantzia izan zuen garai batean, jende batek, gu baino zarrakoek, ba, goizean lana egiten zuten, ba, funtzionaria zian, fabriketan egiten zuten lan, eta behar, eta gero arratsaldea dedikatzen zioten auzo lanari. Ba, kulturgintzari, euskalgintzari, bertsogintza, bertsolaritza, edo beste, kirola, eta lako. Baina hori galtzen ari da, ez? Ja, oso okupatuta gaude denak, eta ez daukagu denborarik, ez? Orduan, egia da ere, gizonen mundu bat zala hori, ez? Emakumeak segurazki, lotua goen gozila, ume zaintza, eta etxeko zaintza, eta beste lan batzuk egitea, eta agian beste liburu bat ere behar dela ere lan guzti horiek biltzen duena. Adibidez, gogoan dauka June Fernandezen Amar goberna ezinak, LGTBI ikuspuntua daukan liburu bat, az 10 ingobernables, ez? Baina, bueno, holako zerbait. Oso okupatuta bizigarela esan dezu, ez dakit ironikoki edo pantaila zein ez gogoratzen, elkarrizketa bukatzen edat, ez dugu Twitter herriari buruz itzen, Mikel? Ba, hobeto, ez? Agian Twitter buruz gauza gitxi, ez? Danak nahi baino denbora gehiago pasatzen dagoelako Twitteran. Nire lanaren zati handi bada, baina uste dut utzi beharko genukela eta beste gauza batzuk egin. Ondo da, beste, behar bada garagardoa atar genezake elkarrekin, ez? Pantaila alde batera utzita. Edo irakurri. Ederki, eskerrik asko, Mikel. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.